Izangoa urtero bezala aldaketa asko ez dira egongo, izangoa Garagadon festa bat. Bi helburu daude, bata lau kirol taldeen arteko diru laguntza o diru pitxo bat jasotzea, eta bestea Tolosan giro ona izatea, ezta? Izango lau egunetako festa ona, Garagardo arloan, eta hori da gure helburua, eta horretan gaude lan egiten. Berazuk aipatu duzu, Tolosako lau kirol mota edo lau kirol talde ezberdinek antolatutako festa bat dela. Bai, lau kirol taldeak, igandurpekoak Egatxegiritako talde bat, judo taldea, Tolosako igeriketa taldea, Tolosaldi igeriketa, eta bestea da nesken Tolosako de futboko txirrindulari taldea. Festa honetan, festako izarra Garagardo izaten da, zenbat Garagardo mota izango ditugu, nolakoak, kontatu diguzu pixka, zehaztu diguzu. Aurten izango ditugu 29 Garagardo mota, bereizten ditugu izango diren Garagardo normalak eta Garagardo bereziak. Garagardo normalak, edozitokitan erosi dezakezun Garagardo, baina euk izan behar ditugu, eta gero Garagardo berezia bereizten ditugu Gariko Garagardoa, ilunak eta beltzak. Aurten, gutxi gara izango lehen urten bezala, lau Garagardo gehiago izango die, eta aurten egin dugu mentzi espeziala Gariko Garagardoa. Gariko Garagardoa gehiago ekarriko ditugu. Lehen urten jende asko eskatzen zigun Gariko Garagardoa, gehienak probatu zutenak izan ziren Gariko Garagardoak, da aurten pixkat gehiago ekarri dugu. Edan bakarrik ez, jan ere egin beharko da tripasetzeko, zer eskaintza izango duzu edo izango dugu aurtengoan? Noski, ean iteko jani barra dago. Eta aurten betiko menua izango dugu. Izango dugu ukondoa pure patatakin, izango ditugu saltxitxak, Bratwurst eta Frankfurt bi motako saltxitxak, ere izango ditugu saltxitxako brotxeta, beste modalidade bat, gero patata frikitu eta postrea aurten bakarrik euskal pastela jarriko dugu. Iazko berrikuntzetako bat, plater konpostagarrien apostua izan zen, ez dakit aurtengoan eredu berdin horrekin jarraitzeko asmoa dagoen? Ez, horren gai, lehen urtenko bide berdina jarraituko dugu. Aurtengo feriaren zer nobedad bezala izangoa sukaldeko mostradoreko hilera hoi kentzea, eta jarriko dugu zure txanda sistema, ezta? Pantaila bat egongoa, bakoitzak bere txanda hartuko du, banku bezala, eta jendea hor sukalde mostradoren ez egoteko itxoiten eta ez agopatzeko. Eta beste gauza da dita, gure lau kirol taldeen artean pentsatu dugu, gure aportazio txiki bat egitea ere baita Stop San Filipo gauzarekin. Orduan, erabaki dugu, fitxana bakoitzak sartzen denetik, 50 zentimo jungo diela Stop San Filipo gauzaren gati. Orduan, hori izan da, gure aportazio txikia gauzarako, ezta? Ondo atatzen da, dirua jasatzen dut.